eta Orozko arteko errepidea. Maldan bera bada ere, korrikalari batzuei gogorra egingo zaie. Zaigu, martxoaren 27an, goizeko ordubiak eta goian sartuko da korrika Orozkoko lurretan. Maialen Ugarriza dago aurrerago gure zain. Korrikak Orozkon egingo duen ibilbideaz hitz egiteko prest. Guazen. Egunon, Maialen. Kaixo, egunon. Prest. Bai. Bagoaz. Bagoaz. Eskutiz baten bide luzea, Siberutikan. Kostata iritsi gara, Amurriotik ona. Asko falta da Orozkoko herrigunera heltzeko. Apurtxo bat bai. Orozko handia da eta gutxi gora bera 5 kilometro bat egongo dira Uribiartetik erdigunen arte. Orduan, korrika egiten dutenentzako perfecto, baina ez dugu nontzat egiten agian erdigunean itxaroten baldin badugu hobeto. Ados. Bagoaz. Guazen. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan, basurdearen aztarna gara. Edaduran, eskualdeko udalerrik handiena da Orozko. Zeintzuk dira herriaren ezaugarri nagusiak? Eta Bizkaiko bigarren handiena. Horretaz oso harro gaude. Orozkok dauka natura, ez? Osea, oso handia da eta aukera pilo bat ematen dizkigu naturaz gozatzeko, historia pilo du, eta nik esango nuke hori dela ezaugarri potenteetako bat eta azken finean harrotasun hori ateratzen digun herritarroi, ez? Aukera asko eskaintzez aparte eta kilometro karratu pila edukitzeaz gain, Orozkok herri euskaldunaren fama ere badu. Zein da euskararen egoera bertan? Bai, ospea izan du eta jarraitzen du izaten, baina datuei begira nahiko kaltetuta ikus dezaket herria inguruko beste hainbat herri bezala, ez? Datuei begira askok euskara dute, euskaldunak dira, euskara jakin badakite, baina gero realitatea beste bat da, tabernetara joaten direnean, medikoarenera, dendara, denek, ni bebai sartuko naiz bertan barne askotan, joera dugu lehenengo hitza gazteleraz egiteko, eta azkenan horrek gure euskara kaltetu egiten du. Orduan, hau da gure realitatea, suposatze dut beste eskualdeko beste hainbat herrik egoera berbera pairaitzen dutela, eta hau da daukaguna, zoritzarrez, asko daukago egiteko. Naia berri baten bila. Maialen, bigaldera. Azken urteetan, kezka sortu du euskaldutze prozesuaren egoerak, bereziki hezkuntza eremuan. Zu Maialen irakaslea zara. Nola igartzen duzu euskararen osasuna belaunaldi berrien artean? Nahiko kaltetuta ikusten dut. Bai, urteak aurrera joan ahala, txarrera jo dugulakoan nago, behintzat nik ikusi izan dudana. Egia da, ni txikiekin egiten duela lan, haurreskuntzakoekin, beraz, eurekin euskara lantzearen kontua ezberdina izan daiteke, txikiek askok ez dakite, ikasteko momentu horretan daude, ikasten joaten dira, eta eurek bai eskolarekin edo gu irakasleokin daukaten lotura hori euskara da, hori bai, hezkuntza etapetan aurrera joan ahala, bailen hezkuntzan, eta ja, bigarren debeatzen gaur egun oso aldenduta daude euskaratik, eta gizarte bezala larritzeko zerbait da, kontuan hartzeko eta benetan buelta bat eman beharko geniokena. Eta askotan, karga hori hezkuntza sistemaren gain bakarrik jartzen dugu, baina ardura partekatua da. Hau da, familien eta erakundeen ardura ere bada, edo ez, zein da zure iritzia? Bai, gu irakasleok eta bai irakasle euskaldunok, gaur egun kriston esfortzua egiten dugu euskara irakasteko, euskara mantentzeko, euren ikasleen arteko lehenengo hitza euskaraz izateko, eta eguneroko borroka bat da. Azkenean nekeza da, orduan gu bakarrik ezin dugu. Gizarteak oso argi eduki behar du, familiek parte hartu behar dutela, eragileek, apur bat orokortasunak, ez? Fruta erostera baldin bazoaz dendako pertsonak lehenengo hitz hori umei gizarteari euskeraz izatea eta hartu eman hori, ez? Eta aipamenik bai,
teknologiari eta egungo erreferentei buruz? Bai. Azken 20-30 urteetan egoerak asko aldatu egin da. Gaur egungo umeek gehien bat, edo nerabeek, eskura dute mundu osoa. Eta egia da, alde batera gelditu direla, euskarazko edukiak edo kontsumitzea, arrazoi zehatza ez dakit zein izan daitekeen, globalizatuagoak gaudela eta eurek aukera gehiago dituztela beste hainbat gauzei heltzeko, ikusteko edo dena delakoa, eta horrek kalte handia egin du, bai. Bizkaibusa heltzear dagoenez, gehitu nahiko zenukeen azken gauzatxoren bat? Bueno, bai, behitu, gaur egun, pertsona asko lanean ibili direnez, euskarri eder pilo bat atera dira nire mundutik umeentzako euskarara hurbiltzeko eta egin dezaketena da apustua oso erabilgarriak direlako eta fruitua ematen dutelako. Beraz, hor oraindik aletzoa badaukagu egiteko eta jartzeko. Luzegi erantzun duzu, Maialen eta Bizkaibusa galdu dugu, beraz, ondo iruditzen zaizu, korrika irteten bagara, urrengoan hartzen dugun? Venga, bagoaz. Guazen. Baten bila Arranduaren egaldia lumadi berriaz Hemen dagoen gaieta usainarekin, batek baino gehiagok mokadua egiteko aprobetxatu nahiko du. Baduzu gomendiorik laudioraino joan behar dutenei emateko? Azukra apur bat, gomendio hona izango litzateke, Bai, oraindik 5 kilometro, 5-3 tartean izango dituzte aretako katera heldu arte, eta purka maldan gora, aiaraldea amaitu arte. Haien arteatzeko gaieta batzuk. Bai, arteatzeko filipino batzuekin gustora. Urte batzuen ondoren, korrika Orozkora helduko da berriro, baina gaueko ordu txikitan helduko da. Baduzu planik lekukoaren zain egon bitartean garrafa bat prestatu edo? Ez, gutxi asko. Garrafa bitu plan hona da, proposatuko dut, bestela gorputzak eskatzen duena. Siesta bota eta alarma jarri, irakurri, serie bat ikusiko dugu. Apurka. Maialen, eta bukatzeko, eskualdeko gainerako biztanleek jakin nahi duguna. Badago Orozkon lehengusinarik ez duen Orozkoarrik? Galdera zaila egin didazu, Ez. Ez gara lehengusuak, baina noizbait zerbait izandakoak agazkalo, orain dela urte asko. Abizen asko errepikatzen dira, hori egia da. Zalantza argituta, Maialen, hemen utziko zaitut, Vale. eta nik laudiorantz jarraituko dut. Mila esker eta sorte hon. Eskerrik asko. Zaztu. Agian artiatxetik pasatuko naiz lehenengo. Ondo ibili, Maialen. Berdin, mila esker, zaindu. Siberutikan mende baldera Junkeraren fandango berri bat bezala Bidaia berri baten bila Maialenek dagoeneko kontatu digu, korrikak 6 ibilbide egingo duen Orozkon. Orain Bizkaitik, Arabara, Laudiora joango gara. Ea inor dugun zain bertan. Irrintzi zarbata hogaztetan